Naiz irratian, bigarren kafea. Egun honetan ongi torri bigarren kafera astelena da, temperaturek bera egin dute, eta gu hemen gaude, goxo, erreginak bezalaxe. Maria lehenengo Ingalaterrakoa bezala, adibidez? Gaurko egunez, hiltzen 1558an, 37 urte zituela, ezkongai bila hasi zen oinordekotza izan eta horrela tronua bere aizpa orde zen Elisabeten eskuetara irits ez zedin. Orduan, Espainiako errege izango zen Felipe bigarrenarekin ezkondu eta Espainiara joan zen bizitzera. Geroztik, bertako erregina ezkontidea ere izan zen. Bani ere nahiko goxonago, Karlota Mecklenburg estrelitzekoa bezala. Britania handia eta Irlandako erresumako erregina ezkonkidea, gaurko eguna iziltzena, 1818an. Erreginek kolpeztorririk jotzen ez dutela dio jendeak, baino ze bizitza komplikatu dauzkaten, ze buru. Mira, el rey siempre es rey. Todos siguen siendo lo que son. Menos los peones. Desfilando va el pueblo como un vendaval que avanza firme y elegante, y abriendo paso en el frente como un general va un elefante que escupe sangre al chupón y a su herencia, porque su reloj ya no tiene paciencia, porque hay un peón que no teme a la suerte, que ya conoce la vida llenita de muerte. Hoy también juegan las damas. Tira, badakizu zer, hobe dugula monarkia alde batera uztea. Gainera gaur egun erreginak eta erregeak baino askoz glamurosoagoak dira zinema izarrak. Begira, gaurko egunez, 1988an zinemazaleen pelikulari kutxunena estrainatu zuten. Zinema Paradisu zinema. Giuseppe Tornatorek zuzendu zuen, Italiari eta zinema maitasun gutun ederra. 1989ko ingelesa ez den hizkuntza batean egindako film onenaren Oscar saria irabazi zuen, eta baita beste hainbat sari ere, Urrezko Globo sariak, BAFTA sariak. Badakizuen nor joan zen pelikularen estrainaldira, ze ikusi ditut nik argazkiak. Zinemazale amorratu bat, Martin Scorsese zuzendari ospetsua. Paradisu zineman ikusiko gara, alemaniarrak, grisez jantzita eta zurdinez. Oraindik ez da berandu. Urtebetetze eguna ospatzeko modu ezin hobe izan ere, gaurko egunez jaio zen Scorsese estatubatuar zinema zuzendari gidoigile eta ekoizlea. Eta azken aldian TikTokeko izarra ere badena, bere alabarekin egiten dituen bideo batzuen ondorioz, Scorsese bolo-bolo dabil sareetan bere pelikula gustukoenak aukeratzen. Gerra ondoko zuzendari onenekotzat jo dute kritikariek. 50 urte baino gehiagoko ibilbidearekin, Scorseseren filmek katolizismoarekin, identitate italo estatu batuarrekin, edo kriminalitatearekin zerikusia duten gaiak jorratzen dituzte. know I'd go from rags to riches if you would only say you care. And though my pocket may be empty, I'd be a millionaire. My clothes may still be torn and tattered. Oain, entzunadi lotura hau ondo ulertzeko, Bihurguneak datoz. Martin Scorseseek The Irishman film arrakastatxua zuzendu zuen 2019an. Honakoa kontatzen du pelikulak. Frank Sheeran, bigarren mundu gerrako veteranoa eta mafiako sikario ohia da. Zartzaroan bere mafia jardura definitu zuten une eta kolpeez oroitzen da. Bereziki, Jimmy Hoffa lagun zaharraren desagerpenean izan zuen eginkizunaz. Orain, zure txanda June. Jimmy Hoffa esan duzu. Scorseseren filmean De Nirok antzezten du Hoffaren papera, baina aurretik 1982an zehazki, Danny DeVitok pelikula oso bat eskaini zion Jimmy Hoffari. Eta Danny DeVito gaurko egunez jaio zen, ikusten duzen lotura. DeVito estatuatar aktore, umoregile, zinema zuzendari eta ekoizlea da. Ni bizkat galdu egin naiz.
doinu hauekin jarraitu dezagun mafia giroan. Gaurko egunez dendu zen Salvatore Rin, atziliziar familiako buruzagi ohia eta garai guztietako kide ospetsuenetakoa. Ez izenez piztia edo motza, sizileraz ukurtu esaten zioten, baina esaten dute bere aurrean inoretzela ez izenez deitzeko gai izan, bere ibilbide kriminal luzean zehar 40 bat pertsona hil zituen eta uste denez beste 1000 hiltzea agindu omen zuen. Rinak Italiako 2 epai ospetsu hil zituen eta inbesteko ihartzuna eduki zuen albisteak Italia guztian zehar mafiaren eta gobernuaren aurkako protestak piztu zirela. Si pongo mano en el fuego por ti me la quemo segura. Se rumorea que hay dos clases de pendejo, el que habla por la espalda y el que se mira al espejo. Y yo le pregunto al cielo si algún día alguno se atreverá. Si tanto miedo me tienen, ahora teneme de verdad. Voy a ser mafiosa, la amará. Protestak aipatu dituzuenez, gaurko egunez 2005ean Gasteizko Fert Ruckberg kaballito enpresako langilek bertan badera utzi zuten greba, Euskal Herriko inoizko luzeena izan zena, 2 urte eta 14 egun iraun zituen. Gerora luzeagoa egin zuten adibidez Nobaltiako langilek. Begira, egun berean beste greba bat gertatu zen, ikasleen nazioarteko eguna zela eta greba orokorra antolatu zuten unibertsitateen Bologna prozesuaren aurka. Eta beste protesta bat, baina hau zarragoa. Gaurko egunez 1982an 50 prostitutak Londresko Gurutze Santuaren eliza okupatu zuten. Ingalaterrako prostituten kolektiboko kideak ziren. Protestak 12 egun iraun zituen prostituten aurkako jazarpenarekin bukatzea eskatu zuten. Quemo el manual para lo mismo, para lo mismo. Y este manual para los tuyos, los tuyos, los tuyos. Ya me liberé, te liberé, me liberé, te liberé, me liberé, te liberé, me liberé y te liberé. 激情人的有是你当经常拥有的，对不起，我当然拿到我是真实存在的。激情人的有。Guk protesta gutxi gaurkoan astelena da, asteburu ederra pasadu Euskal Selekzioaren eta Palestinaren arteko neurketa, Nafarroako bertsolari txapelketa, Bizkaikoa, pilotan Lauterdiko txapelketa. Eta gaur kafe hartzera etorriko dira Ander Elordui eta Daniel Garmendia, Ameriketako Estatu Batuetako Euskal Komunitatea eta Goierriko familien artean egiten duten loturaren inguruan hitz egingo digute. Akaitz Sarasola ere badator, planetaren mugak gaiarekin hasi ginen aurrekoan, baina tarte txikiegia eskaini genion. Beraz gaur berriro horri helduko diogu. Astelenero bezala puripurian sekzioa izango dugu, telesail eta pelikulak gomendatuko dizkizuegu. Eta nik behingoagatik prest ekarri dut maite duta. Baina maite duta ezik gabea. Ez dizut esango. Epa. Gure kafe makina prest da entzuleok eta gu ere hortxe, prestak eta fasian, estiramenduetan. Azaroak 17 ditu gaur eta astelena da ongietu herri guztioi, bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romateti barguren, egunon? Egunon. Eta zuekin Goiuri Zeizarandia, egunon? Egunon. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1000... norbait gaur zenbaki hori pixkat arraro idatzi du. Zer, oi ama... 1970 ezin du izan. Bat 0-0. 1970 du, azaroak 17 ditu, goizak 10 eta 17, eta gu, eskara, 17, baino ederki letorki dake. Hiru gara hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko, asmotan behintzat, ongitorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian.
Indarrak hartuz aurrera itxen dugu, albuen zein daukozun gogoratuz. Hemen badira benetan merezi dutenak, hainiketan zuratzetik nauzu, orduan minutu itxen dituzu, baina zugabe ni tristetxu ibilinaz. Biota bete zaitzu ikustian, aspaldian bakarrik ibilinaz. Tanik bestarkada bat gorde zuretzat, aletxia garestiei urten jat. Arriskua duzu begiradan. Entzuleo, 19 minutu eta kantu honekin La Chama, Tata, Chick Juarez, Denso, Fane eta kuadria guztiaren bihotzian honekin, abiatu dugu gaurko saioa. Doinu dantzagarri hauekin. Bai. Gura agujetak usatzeko beharrezkoa dugulako. Bai, bueno, ea gorputzeko zea dal mugitzen duzun. Nik bereziki giharretako mina daugat gerritik bera. Orduan, besoak mugitzeko eta arazorik ez. Baina justu mugan. Aldakan, batantza egiteko komeriak. Ze gauza, nik ez dut ezer berririk egin, baina inoiz izan ez dituan agujetak ditut. Inoiz izan zaren zaharren azarelako, momentu honetan. Eskerrik asko, maja. Nik ere ikara harri maite zaitut. Nik ere bai. Akaitz arazola egunon, urbildu mikrofon hortara bildurik gabe. Iepa, orain bai. Egunon. Nik ez dauzko eta agujetak. Urbildu mikrofona zu gana, ze bestela zuk mikrofonaren gana gerriko agujetekin bukatuko duzu, Zuk ez dituzu agujetak? Ez. Ez duzu ariketa fisikorik egin, edo beti egiten duzu eta orduan ez daukazu agujetarik inoiz? Ez dut ariketa fisiko berririk egin. Berririk. Eta guandik aztean, naiz. Oso ondo, bueno, nik kafe hartzera noa, segizu ege saioa begiten mesedez. Baina hemen badago kafea? Egia da, badago kafea edo ez dago kafea? Ui. Eta bigarren kafea, ordo? Horrela xibara dugu. Ez dakit. Entzulei kontatu beharko diegu gaur goizean hemen ginela June eta Biok eta Inigo etzela ageri inondik inora eta esan diogula etortzeko eta Inigok esan digu. Ezin naiz joan estudioan ez dagoelako kaferik eta nik kafea behar dut. Eta Inigo hori esaten ari zen bitartean WhatsApp noski ez zegoelako hemen June kafea prestatzen ari zen. Hemen gure kafe makinan hemen kafea bat zegoelako. Beraz, Inigo horrengarako aitzakiak aztutan nengoen aurreko estiralean amari idatzi niola da, ama, mesedez kafe zakutxo bat ekarriko aldi duzu. Ze kafe gabe gaude eta gero nuen buruan hori gertatu zenik eta aztutan nengoen. Ados. Bela jakiteko, niri gaur goizean lehenengo gauza ere, neko kuota ditola aurpegira ez daki dala kafea egiten edo. Izan da pixka bat airintzen makinarekin borrokan. Beraz, zu izan zara kafe makinean kafe hori egin eta makina gainezka kapsulaz beteta utzi duzuna. Nik kapsula sartu detenean kafe makina ez egon gainezka. Bai. Bueno. Bazegoen. Martxan jarri dut eta ez zen kafe ateratzen eta enekoren galdera izan da, baino eman diozu botoiari? Bueno, bai, eneko bai, eman diot. Baina, horti begiratzei, baino bai. Eski enekok praktikaldia bukatu duenetik pixka eta arrotuta daukagu, Ez dakit nahi duen, kafea prestatzen, bere kafeari da prestatzen, nahi badu etorri eta bere burua defendatu, gonbidatuta dago gure maite duten tartera, eneko. Sentitu aske, gurera horbiltzeko arazorik gabe. Ez du nahi hori xili geratu zaigu. Zeiune, nahi duzueneko etortzea bere burua defendatzera edo? Bueno, nahi duna egitea, nik badakit botoiari ematen. Berak ez badu defendatu nahi. Badator eneko iturbotan mendi, bere burua defendatzera, noski, hemen uste dut beharrezkoa dela, gauzak bere tokian kokatu eta argi hitz egitea. Eneko, zer esan diozu gaur goizean Juneri? A ber, asunto izan da, nik Juneri esan diot, batzutan botoiari ematen diozunen, argia dakaola piztu itzali, eta batzutan botoiari ematen diozunen, ja geldi gehatzea argia. Eta orduan bai kafea ateratzen da. Geldik da honen, orduan botoiari eman da. Pentsa, nien egon hor, eta azalpena ere pixka tontoentzako ari zaitu ditzen, Baina... Ez, a ber, neiz denak jakiteko zer pasadan, ondo azaltzen. Gure kafe makinak entzuleok badauka, guk astelenetan daukagun martxa bera.
arrankean kosta egiten zaio. Claro. Bai, eta orduan argia geratzen da hor, bai, eta gero ja, behin argia finko geratzen dela egin daiteke kafea. Eta zu horren esperoan zinen June. Baina eski mandiot 10 aldiz, eta ja 10garrenkoan kejatu inaiz, eta klaro hor, justu izan da, eneko iritsi den momentua. Eneko pentsatu duena da, honek makina piztu du, baino ez dio eman, eta ez da berotzen ari oraindik. Ez, a ber, ez da hoi nik. Nik, logika. Sálvame naranja. Zuek segienik momentu batean kafetxoa prestatu behar dut. A ver, defenda ezazu zure buruan, eko mesedez. A ber, nik ez dut ezer defenditu behar egan. Nik ez dut ezer... Bueno, a ber... Urduri jatzen hasi da. Gaixoa, lasai, eneko mendikateako zaitut. Lasai egon, beroa egongo litzateke kafe makina, beste norbete kafea lehenago egin balu. Hau da, kafea kanpoan hartzen ari zen hori, hemen egongo bazen, eta orain nola ez dena hien zuten, pues, esan diteke, Iñigok kafea egin balu hemen, eta lehenagotik hemen balego, bagian... nik ez nuen tonta emango kafetera aurrean. Bueno, kontua da kafea badagoela hemen bigarren kafean, beraz norbeitek etorri nahi balin badu gaur egunean zer. Kafea bat hartzea gurekin, torri Tolosako gure estudiora, Rondilla kalea 15, eta hementxe egongo gara, kafea badago zuentzat, bueno, trukean zerbait eskaini behar diguzu, Izan daiteke historio on bat, izan daiteke elkarrizketarako ematen duen gai bat, edo izan daiteke beste zerbait trukean, ez? Pastak ez, diken lehenko ostegunetik pasta berdina daude, kaja iriki gabe. Pastak ez. Landareak ez dara hiliten dira lokal honetan. Pasta bek irikita daude, Bai, bukatu gabe daude. Bukatu gabe daude? Bai. Bueno, eduki hauta gero igual maite dute sartu beharko gineake. Bai. Ondo da, maite duten tarteari ingo dugu leku, eta eneko geratu hemen da pentsatu zure maite duta rapidamentian. June Romatet, zina zure maite duta? Kantu bat nahi duzu maite dutetarako? Nahi zuna jarri, nahi berdintzait. Pixka talaia, ja astelena dela. Vale, pixka talaia. Justo aurrekoan giroan ondo. Bai. Aurrekoan giroan. Kaparrak, estilo horretan. Pixka... Kaparrak... Boikao jarri. Kaparrak laizter gure entrevista akustikoetara etortzekoa. Ba jarri. Bai. Bale, bueno, nik nire inguruko edo nordenak, Julenek esan ditan bezala, badakitzein ez zure maite duta, normala den bezala ez. Bueno, nire maite duta da larun batean bizitu genuen momentua, ez bakarrik partidua, partidua orokorrean etzen ezer berezia izan, egun osoa izan zen berezia. Ni bertan egon nintzen lanean, laguntzen, altzena egiten, eta daukat zapore gazigozoa, esango dut. Nago oraindik oso emozionatuta gertatu zen guztiagatik, izan zelako oso irudi potentea eman zena Euskal Herritik mundura, iruditzen zaidalako bertan egontzelako bai aukera hitz egiteko Palestinaren eta genozidiaren inguruan, bai aukera beste herri zapaldu askoren inguruan hitz egiteko aukera, pankartan ikusi genitzaken bezala emakume saharauiak pankarta heltzen, ikusi genitzaken bezala hori Euskal Herriko selekzio batean ofizialtasuna eskatzen zen pertsona ezberdinen aurpegiak ere ikusi genitzakelako. Daukat zapori gazigozoa, negolako San Mameseko zelaian partidua hasi baino pixka aldenago ikusten nola ari zen betetzen, ikusten nola mosaiko bat eraikitzen mapatean, eta giroa ikusten milaka ikurrina Palestinako bandera ezberdinekin astuta. Eta ikusten nuelako bazegoela mugitzeko eta aldarrikatzeko indar bat badagoela Euskal Herrian horretarako mugimendu bat, baina mugitu garela Palestinako genozidioa gertatu den momentuan. Badagoela mugimendu bat sortzeko aukera, baina gure herriari dagokionean isilpean dagoena, ez dakit beldurragatik, interes faltagatik, edo zergatik den, baina gure herria ere zapaldua da, beste era batean, noski, genozidio bat da, baina zapalduta dago, eta gure herri libre bat nahi baldin badugu ere mugitu behar da, eta iruditzen zait, pasaren larun batean gertatu zena, ez San Mames barruan, milaka pertsona ginen martxa batean, non hasi ginen harriagatik eta iritsi ginenean ia San Mamesera, oraindik batzuk
ia harriagan jarraitzen zuten, ezin mugitu aurrera egiten saiatzen, eta hori manifazkartzi goala. Eta iruditzen zait, mugimendu guzti hori sortu bada Palestinarekiko, sortu daitekela gure herriarekiko, sortu daitekela Saharar herriarekiko, eta horrek utzi zidan puntu hor arantzatxo txiki bat pentsatzen begiratzen nola ikurrinak zabaltzen ditugu momentu honetan bai, futbolean bai, eta zergatik beste momentu batzuetan ikurriaketan zugarria izan zela larunbatekoa, historikoa izan zela noski, baina, bueno, badaukagula zer pentsatu. Nire rubixatxua ezin zautu ikusi zurekin hauenian. Ba horrela, eskerretik eskubira. Eneko zina zure maite duta? Ba, bira, nire maite duta da, asteburu hontan, besteak beste Amasako San Martin festak izan dira. Oire bai. Bai, guk dena izan dugu. Eta bueno, eta egia da, orokorren, San Martingo festetan, eta Amasako festetan, o inguruko festetan, izategea gure baiarako jendia bakarrikan. Eta atzo, ez dakit ze pasazen, baina Andoaingo eta inguruko jende pila bat gertuatu zen, eta nahi horrek sensazio gazigozo bat sortu zian, ze hasiera baten pentsatu nun jo. Ze ondo, inguruko jendia ere gerturatze dela, ezta? Ez gerala azkenen hemengoak bakarrik, eta, jendea ere konturatze dela, hemen gaudela. Baina aldi berean pentsatu nen, agian hainbeste jende, hain toki txikian, komeni da, ondo dago, hau, benetan. Eta orduan, ez dakit dan, edo maite duta, edo maite ez da, baina sensazio gazigozo hori festa batzuetan gertatzen dena, batez ere toki txikietako festetan, hori da nere gaurkoa. Gorka hemendik txatean dio, parrandero, elkarrezketa egingo dizut Durangon. Ui, Gorka, nola zauden? Elkarrizketa zini? Zuri, parrandero uste zuri begira zegoela. Bai. Nik parranda gutxi indut azte honetan. Indiokerrek dio egunon gaztiak. Eta Gorkak, Indioker, zer moduz azoka egunon, june zederra alkondara, mendi diote. Baditu urtetxo batzuk. Ikusita zenuen ez, Gorka? Esango nuke baietz, baina, beti bezala beltzez. Indiokerrek dio, pixkat flojito nago Gorka, zer dezu Indioker? Kontei guzu, nahi balin baduzu. Nire maite duta da atzo zederra, katxalin martxa, eharra egun pasa, bazkaldu, banku baten, kafea kontxan, eta elkarrizketa, Adrian Perezi. Eharra eguna, eta, nonbait, speakerra ere kategorikoa. Gorkaren Instagramen ikusi dugunaren arira. Goiurik gaur dantza irabaziko do. Gora gure Euskal Beyoncé! Epa! Eta mentxe, zederra naiz irratiko kontaketa. Eta hemen nabadura egin behar dugu. Zederra naiz irratiko kontaketa partidaren inguruan. Gure lankidek ikargarrizko lana egin zuten. Eta egia esan, txapo, hemen diken besarkada bat eurei. Denok ondo gaur dantzan, 21. Bueno, 21. Ez dago, eskin zenbakit polita da 21. Zazpi biderriru 21. Polita da bai. Gustatzen zait nire ere. Akaitz, eona isilik. Ja parratzka asia izan bukatuko ju aurrekoan bezala. Ui, berriz akaitz diote mendik. Nik ez daukat agujetarik. Nik ez dakit kafe makina jartzen dio Gorkak. Eta dio, haze perfil ona. Bi mutil puxka! Ez que oraintxe planoan dozkogu, eneko iturbe eta akaitzara sola gure streamingean, eta egia esan, biak ere etxerako modu daude. Bai. Egunon, goizeko kafetxoa, ze ondo sartzen den. Bai. Eta pixka bat flojito zen azoka, Inigo. Ui? Azoka? Inigo? Ni azokan enaiz egon, ez dut ulertzen. Zergatik dagoen... Flojito ez zaudela zu, pixka flojito azoka. Ados, Indioker. Laseago geratzen izan duainen. Bueno. Bale, nintzen ulertzen ari. Nik pentsatzen zu zinalola flojito, eta horregatik pixkate kezkatu naiz. Akaitzara sola zure maite dut erantzun beharko dugu. Ze, Parra egiten du akaitzek. Ez zait gustatzen, bi aste segidan entorre eta maite dut bat, bi maite dut pentsatu behar. Pentsatu hemen, ez dakit, gaur 1360 saiotan, maite dut abota dugunok, nola gabiltzen? Bueno, baina... Ez, ni pentsatzen nahi dizen, kafe makinan arira, haitxu zeatelako. Ez zaizki gustatzen kafe makinetako kafek, eta
enaiz goizetan kafe hartzeko oso zalea, ni eguardira arte kafe hartu gabe, bueno, nik normalen kafeik ez dut hartzen, baina hartzen dutenen eguarditan hartzen dut, eta gustatzen zait kafe, putxeron indako kafeak etxe guztin usten duen usaioi. Lan gehiago eskatzen du, baina egia da kafe makinatako kafea ez da lan ere... Bida, ados nago zati batean. Ni espresoaren zalea naiz, kafe makina espresoaren zalea naiz, baina egia da kafea putxeron egiteak edo baita italianen egiteak ere, ematen duen usai eta sortzen duen girori oso gustoko dudala eta batzutan faltan botatzen dudala. Adibidez, hartzen nahi zaten, ni kafe hutsa hartzen dut, basoi egin ez dut ezerrik. Behazu kafe hutsa luzea? Ez, luze ez, kafea. Kafea, baso bat. Kafe asko. Kafe asko. Kafe luzea ez, etik ur gehiago sartze jozu, eta antzeo parecido. Bueno, putxeroko kafea luzegoa da. Bai, luzegoa da, baina... Ur gehiago dauka proportzioan, hortik abiatuta. Baina... Olako baso horiek urduri jartzita. Katiluka da edo baso handi bat kafe. Taberna batean joan, da, ez dakit euro eta piko, korratzi zuen, geota txiki guadan kafe baten gatiken... Zin zurekin desadosago egon, baina, tira, saio honetan errespetatzen ditugu denon iritziak, mikrofona itxiko dizut, eta... Aizu, bai, nik asteburu honetan ibili gara Huesca inguruan, Piragua eta mendilazterketa giroan, nik mendilazterketarik ez zutekin, baina Piraguan arraka batzuk bai, eta furgoneta giroan goizetan, eta, bueno, gauerdietan, eta kafea italianan egitearen plazer hori ere, aitortu behar dizut, eta, bai, eta kafe hori ere gustora hartzen du nik, Baina gero, behar dut momenturen batean tabernaren bat ikusten badut, kafe espresso bat, ola kondensazioaren zalean iz. Goiure zeizan, handia, zein da zure maite duta? Begira, nik aurrekoan aipatu nuen hemen, eta aritu ginengu hizketan, norbaitek zu ezagutzen zaituenean, ez? Hori badela zu maitatua sentitzeko modu bat, ez? Jo, ze ondo ezagutzen hauen, ze maitatua sentitzen nahi zen. Bueno, gaur nire maite duta hori izango da berriro ere, ze gertatu zitzaidan atzo opari bat egin zidatela. Nik behin elkarrizketa batean, ahaztuta dudan elkarrizketa batean, aipatu nuelako nire Tintinen abenturakeko ale gustokoena Castafioreren bitxiak izenekoa dela. Tintinen komikiak txikitan asko gustatzen zitzaizkidan, eta bereziki nire gogokoena zen, Castafioreren bitxiak izeneko hori. Eta atzo, oparitu zidaten, Sevillako liburu denda batean topatuta, liburu horren bertsio, deluxe bertsioa dituko diogu. Ze komikiaz gain, badakar horrelako ikerketa bat, bitxien historiaren inguruan, garaiko bitxi batzuk zeinen esku zauden, eta orain zeinen esku dauden, eta hau da, hartu du liburua, eta osatu egin du, benetako historiarekin, eta datu ugarirekin, eta pentsatu nuen, nik behin aipatu nuen, gure arteko elkarrizketa batean, asko gustatzen zitzaidala liburu hau, eta zuk egin zenuen datu hori gorde, eta ez soilik gorde baizik eta gorde, eta gero horrekin gainera opari ezin hobea egin. Beraz, desidatzen nago, gaur gauean etxera iritsi, eta liburua irakurtzeko. Nire maite dut eza, zita ustez kultoekin eztabaida konpondu edo nolabait bideratu nahi dituen jendeari. Atzukin nuen pertsonatekin eztabaidatxo bat, oinarrian esan nion, WhatsAppet izan zen, baino sentitzen nuela, violentziaz ari zei dela hitz egiten, eta zei iruditzen horrela hitz egin behar zidanik, etzegolako justifikaziorik berak, violentziaz eta gaizkitz egiteko niri. Violentziarekin, ari zen zurekin. Ez zineten violentziaz. Ez barkatu, violentzia zegoen bere mezuan. Hori da. Eta audio pare bat elkartu gatu genituen, eta holako batean esan zidan. Eske, momentuan, pentsatu nuen erantzutea, zeite pedante izan. Baina, konversazioa ja maila batean zegoen horrek akaso ere aserreraman zezaken. Eta esan, geldik, baina ezin dugu gaizki ulertua alboratu. Komunikazioari intrinsekoa da esaten zuen Lakanek. A ver, isiliko nahi nahiko inau. Azteko, hemen ez dago gaizki ulertu bat.
Zu violentziarekin hitz egin duzu, eta violentziarekin hitz egin da gero gainera barkamen eskatu duzu, ondo dago, eta jarraitu dugu horren inguruan osnartzen. Ze jende motak erabiltzen du Lakanen esaldi bat, gainera norberak gaizki hitz egin dizunean. Zenik erabili izan banu esaldi hori, nolabait, gauza pixkat baretzeko edo berari erru sentsazio hori edo gaizki aritu izanaren sentsaziorik entzeko, gaitzerdi, pedante baino lagungarri. Baino, berak eta esan, ai ama. Baina ez zuen tentsioa baretu pixka bat. Papatean horrelako esaldiarekin topatzeak eta... Ez. Bale. Ez, eta... Batzutan eztabaidetan iristen zara hain puntu absurdo batera esaten duzula bida. Hain absurdoa da ja da eztabaida, ja barrea eragiten didala. Eta ja, tentsioa gutxitu egin da. Pentsa, esan nion, pixkat arraro egiten zitzai dela Lakanen zita bat jartzea hor erdian, eta bere erantzuna izan zen, jetxi pare bat tono eta ez sartu Lakanekin. Bueno, es que... Eta jarraitu zuen pixkator erasuan. Eta azkenean, esan nuen, jende honekin behar da hizkuntza nolabait parekoa erabili. Eta hori hasi zinen Freud eta zizketan hasi zinen. Ez, baina bapatean hasi zen bera atzera egin nahi zuela esandakoekin. Eta esan nion ezin zela bizi tiroka eta gero bala jaso nahi izan. Kartutxoa beti jaso, Kartutxoa beti jaso. Hemen gure baso zaino, ondo ari zara. Atera behar duzu liburu bat, zuen ez da honetan. Ez, handik ordu batzutara, onartu zidan, bera tiroka bizi dela eta balak jasotzea besterik izzaiola geratzen eta barkamen askatzea. Bueno, adiskinetu zarete orduan? Oraindik ez. Oso berandu zen eta nila lokartzen ari nintzen bere mezua jaso nuenean. Entzulea da? Entzuten egon daiteke? Ez, itzultzen ari naiz konversazio hau, ze gazteleraz izan zen, eta berak ez daki euskeraz, baina kontatuko diote honen batean, irratian aipatu dela, Lakanen. Eduki gisa erabili duzula? Hori da, gure eztabaida eta Lakanen zita zoragarri hori. Hau esan da, entzuleo, goizeko 10:29 minutu, akaitz arasorarekin aurrera egin behar dugu, eneko itur bezukan badituzu bestelako egingizunak, ez da? Eskerrik asko gurekin zure maite dut elkar banatzeagatik, eta bihar arte. Agur. Akaitz arasola nahi duzu zure sekzioari leku egiten dion kantua entzun berriz ere? Bai, entzun barko. Bai, ez da? Hauxe kantua. Asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten. Ez ditu gauzak argi, are ilunak oraindik ere hori posible bada. Hanpatuak ditu zainak odolez, dolorez, esan da bezala, sarreran aipatu dizuegu aurrekoan akaitz arasolarekin planetaren mugen inguruan aritu ginela, eta gerora, labur aztertu genituela, nolabait, hainbat erakusle, munduaren mugak non ari garen gainditzen, non gauden oraindik, garaiz xamar, non nolabait buelta ere eman zaion gizartearen eta instituzioen neurrien ondorioz eta baina iruditu zitzaigun eta konpartitu genuen, hau zuekin ere entzuleok, pixkate laburari ginela geratzen eta sakondu nahi genuela gehiago akaitzekin gai honetan, eta horrexegatik gaur astelena berriz ere gonbidatu dugu gurera, akaitz hainbat, nolabait neurgailu edo hainbat erreferentzia bazeuden, ez, planetaren mugak non gainditzen ari garen aztertzeko eta ondo baderitzozu, kaso banan berreskuratuko ditugu, pixkat sakonago eta lasaiago aztertzeko. Bai, hori da, ez da, pixkat itzen genuen lehengon, 2009 zientzia lari batzuk elkartu ziala eta muga hauek zehaztu zituztela gutxi gora bera, bai azpiko muga, nola baita esateko markatuz eta bai gaineko muga, ez da. 9 muga aipatu zituzten, lehengon aipatu nitunak, eta guen pixkat, gaurko eginkizuna, gaurko asmoa bintza da,
muga horiek pixka-pixkat gehiago jorratzea eta pixkat ulertzea zergatik gainditu diteun, ze falta dan gainditzeko edo zer indeun gainditu ondoren berriz ere bere onera itzultzeko. Ados, eta nolabait erakusle horien artean lehenengoarekin hasiko du guztia. Oker espaniz klima aldaketa zen. Bai, oida, klima aldaketa. Nik leku guztietan klima aldaketa deitu nion leku guztietan gaztelera. Gaztelerazko artikulo eta paperretan. Ateatzen dalako cambio klimatiko edo climate change. Eta, etzai gustatzen gehiagin nola deitzen zen, gero azkenen lotuta dago erabat karbono dioksidoak atmosferan duen eraginakin. Orduan, nik karbono dioksidoan muga, edo ez da nola dituko nioke, baina klima aldaketa gauz oso zabal bat iruditzen zait erakusle bati izena jartzeko. Baina, nire iritzi pertsonala da. Kasu hontan, gaindituta daukeu, kalkulatzen da gutxi gora bera temperatura, lur planetaren temperatura gradu bat baino gehiago dala ja industria aurreko garaietatik eta muga haundi edo garrantzitsuna bezala aipatzen da 1,5. Egia da gradu mediatikora. Egia da zenbait lekutan ja lehen urte bukaeran aipatzezala 1,5 hortatik oso gertu gaudela. Orduan, muga hau oso gainditu da dago, baino, esan behar da baita gaur egun jarraitzen deun bezala jarraituko bagenu, mende bukaeran 4,4 gradu zentigradu iotzera aiatu gintezkeela. Orduan, margena badao eta ematen du zenbait gauzetan behintzat gauzak alde hortatiken ondoiten egala. Ondoiten egala, gaindituta egon arren, 1,5 hortatik pasatzez gehan bitarten, gauza nahiko segurua da. Honekin gertatzen dena da, karbono dioksido asko atmosferan egontean ondorioz, temperatura iotzen da, hori erakusle oso argia da, baino atmosferan ere egonkortasuna desegonkortasuna hunditzen da. Eta desegonkortasun honek eragiten duena da, lehortek eta lehorte haundigok eta uholde haundigok edo euri jasa haundigok gertatzea da. Klima desegonkortuko litzake. Egia da 1,5 dela gizakiaren, berriz ere diot, gizakiaren biziraupenerako muga. Eta pixkat, esango nuke de baita dela pixkat oso kontzientena gehan muga bat azkenen dalako askotan entzutena zuaitzak landatu, ez dakize, gizartean orokorren oso kontziente gehan muga bat, baina gero benetan nik uste de baita norbanako aldetigen oso zaila dela gainitzen, baina itzi pertsonala eta beste bateak utziko dugu. Bigarrengo muga izango litzeke bioaniztasunana. Hemen oso garrantzitsua da aipatzea zenbait zientzialarien esanetan gaudela 6. Aniztasun galeran, nola bai esateko da sexta extinción deitzen zaiona gazteleraz, historian zehar, lur planetan historian zehar, egon die beste 5 aniztasun galera handi, eta aniztasun galera deitze zaion honi konsideratzen da espezien 160 eta 95 artean desagertzen den. Gu gaindi muga horietarez gaiatu, baino espezien galera oso azkarra da, eta adibidez datu bat oso esanguratsua da nahi zaitena da, 8.000 milioi 8 milioi espezie ezautzen diteunetatiken, 1.000 daude, milioi bat dago galtzeko arriskuan. Eta honi gehitu behartzaio ezautze ez dien espezie guztik, zetiken itxasoaren azpia oso ez ezaguna dagoendik, eta lurra azpia de baita, zentzu askotan dauden mikroorganismo, mikrobiota guztioi, lurraren mikrobiota guztioi oso ezaguna da. Ez ezaguna da. Eta gero Amazonas eta bezalako oian handi horietan daun aniztasunaren zati handi bat goendik ez dugu ezautzen. Horde badaude zifra batzuk, 100 zati handi bat ez dugu ezautzen esaten dutenak,
Eta orduan, galera prozesu hori kuantifikatzea de baita zaila da. Lehengoan akaitze, ikusi nuen informazio bat, eta ez da egit oso tajuzko haute zen, baina esaten zuen etxeko katuak, etxinguroko katuak direla, ugaztun txikien, nolabait, estintzioan edo depredatzaile, pixkat, desorekatzaile nagusietakoak, edo badagoela beraiengan ardura handi bat, ala da? Bai, hori leku askotan entzuten den gauzoa da, eta egia da, nik dauketen informazioak enbintzat egia da, azkenen dalako animali bat, eizatzen du instintoagatiken. Nezesidari gabe. Nezesidari gabe, orduan, askotan eizatzen du, eizatzeagatiken, indarra badaukelako, baina gero ez du jan behar, orduan adibez, Europa zaharrean zaila da, zehazten, ze eragiten duen, baina adibidez Australia eta bezalako lekutan katua etxeko animali bezala eman zanen, bai ikusi dela zenbait animali sugandileak eta olako animali txikik eta hegaztie txikiak eta txorik orokorren eiza asko izatzen ditula eta behaien populazioetan asko eragiten dula. Orduan, katua daukenak, inbeharko lukete, etxe barrunen auki, paseatu, baina libre ez utzi. Hau dau, Marka. Katuak sortzen duten beste problema handi bada, hemen Europan badaukago katu basakatua deitze zaiona. Eta hor oso amenazatutako espezie bada, eta etxe katuak eragiten du basakatuaren genetika bereizgarri hoi diluitzea azkenen elkar arteko hibridazioa, posible dalako. Herri txikitan da asko ikusten da katu etxe katua dana, baino aske edo kalean bizi dana, orduan horrek eta basakatu baten mugak oso difusoak diet, elkarrekintza bat sortzen da arriskutsua dana basakatuaren populazioarentzako. Ados, biodibertsitateaz ari ginen, hau bigarren erakuslean, nola baita esateko, zagite gehiago aipatu behar dugun, hirugarren erasaltu. Azkeneko puntualizazio bat da, oso garrantzitsua dela biodibertsitatean, espezie arteko, hori lengon da aipatu nu, baina espezie arteko aniztasuna, hau da, espezie asko egotea, baina espezie baten barrunen populazioa de baita nahiko zabala izatea, behaien arten gertatzen dien genetika aldaketa txiki horiek bizirik mantentzeko. Hau da, klima aldaketa bezalako egoera baten oso garrantzitsua da populazio guztia berdina ez izatea, populazio baten barrunen sortzen dien ezberdintasun genetikoen bitartez, espeziak aurrera iteko aukera gehiago izan dugulako, azkenen mutazio txikik eta holakokin bizirauteko almena handiagoa dalako beti. Hirugarrengo ulertu da? Ez dut hau ondo ulertu. Garrantzitsua da populazioa handiegia ez izatea. Ez, aldan handien izatea. Baina tamainan baino kalitatean dago garrantzia, dala da norbanako guztiak ezberdinak egia da gizakia nola leku berdineti datorren demo guztin oso antzekoa daukula genetika. Populazioa txikia balitz endogamia emango litzatekelako. Endogamia tolako arazok ez emateko, baino endogamia ez dan ematen arren gertatu daiteke espezie batzuk nahiko txikiak izatea behaien genetika guztia erakusteko garaian. Hau da, esan nahi dut. Espezie batzutan, adibidez, guatzen Galapagos islatako txori hauek, izen entzai guatuko, baina Darwinek asko aztertu zitunak, ziren, espezie oso antzekok, baina denak moko ezberdina zuten, elikagai ezberdinetan... Pintzoia. Bai. Elikagai ezberdinetan intzutelako... Pinzoia. Pinzon, uste. Bai, pinzon de Darwin, ez? Darwinen pintzoia. Espezie oso berdin bat, genetikoki oso antzekoa, baina elikadura ezberdin baten ondorioz evoluzionatu zuten ezberdin. Pentsatu dezakegu, espezie hauek denak batetik sortu ziren, eta aukera eukizuten bere garaien jan eskasi baten ondorioz espezializazio bat emateko. Gaur egun pentsatu behar daude baita oso garrantzitsua dela espezie batek nahiko aukera eukitzea bere aldetik evoluzionatzeko,
azkenen elikagai eskasi bat sortzen balin bada, eta denak oso zentratuta balin bada daude elikagai baten, arriskua handiagoa daolako desagertzeko. Hau askotan gertatzen dena da, adibidez, lehoiak eta geopardok konparatzen diren. Geopardok velozitate oso handia dauke, baino bere elikai garrantzitsua gazela da. Gazelak desagertzen balin badie, geopardoan biziraupena oso arriskuan izan. Lehoiak adibidez, ez dauke hainbesteko espezializazioa animali batengan, orduan lehoiai desagertzen bazaio gazela bat, gazelaren poblazioa, edo zebran poblazioa, edo ñun poblazioa, etzan ezer pasako beste batzuk dauzke. Orduan, hau oso simple esperientzia, baina genetikan antzeko zerbait gertatzen da, eta bere aldetik evoluzionatzeko almen eukitzea oso garrantzitsua da. Tira urrengo erakuslera ingo dugu salto. Hirugarrengo erakuslea da lurzoruan erabilera, hau askotan aipatu den gauz bada, azkenen gizakiak gero eta gehiago geanez, gero eta presioa handiagoa egite dugu ingurunean nekazaritza eta abeltzaintzarako lur gehiago behar ditulako. Honek baso soiltzeak eragiten ditu, honek suteak eragiten ditu interes jakin batzungatiken, eta ondorioz aurreko erakusleei eragiten dio erabat, ze aniztasun galera bat sortzen du. Orduan, erakusle honetan ez da, haude gaindituta da, hau erabat ikusi da lekuz kanpo gabiltzera ja, eta hemen berri ona da, badaudela teknikak, hemen aipatu duen bezala askotan, saiatu naiz hori adierazten bintzat, badaudela metodok gure elikagaiak sortzeko, inguruneko biodibertsitatea eta ekosistema naturalak aldan gutxina eraginez. Horrek eskatzen dute baita, eta nahi asko pozten hau, askotan, noiz benka aipatu izan dut, nire naizela aragi jalea, eta askotan iruditzait oso gai komplikatua dela, aipatzeko zientzia larin aldetiken, elikaduran aragiak dauken indarra, eta adibidez, erakusle hauen paperetan bai askotan aipatzen dela, aragiaren kontsumoan jetxiera oso garrantzitsua dela, adibidez lurzoren erabilera mugatzeko. Laugarrengo, ez bali oso noker laugarrengo adierazlea izango litzeke fosforo eta nitrogenoan zikloak, ziklo biogeologikoak, kontun hartu behar deu, beste nitrogeno eta fosfora beste nitrogeno eta fosforoa die beste elementu batzun artean oso garrantzitsuk dienak, baino parametro honek bai neurtzen ditula beste elementuke baita. Bi parametro hauek dio oso garrantzitsuk azkenen, bi elementu hauek dio oso garrantzitsuk azkenen landaren hazkuntzan oso garrantzitsuak dielako. Nitrogenoa, lehengo nahi patu nun bezala, oso ugaria da, baino atmosferan. Orduan, lurzoruan gabezi bat da, nola baiteko gabezia, baino naturan espezie batzuk daude espezializatutan, nola baita esango genuke, leguminosak ditze zaina, gure elikagaietan oso garrantzitsua dira, tolosako bagarruna, baba, alpapa eta hori denak, iken dutena aireko nitrogenoa hartu eta lurrera pasa. Orduan, lurren daun nitrogenoi, adibidez, nitrogenoi behar duten, baino airetik hartu ezin dutenak erabiltzen dute. Adibidez, denak ulertzeko moduan, gariak edo artoak, gramineak. Fosforoakin, antzeko zerbait gertatzen da. Fosforoa oso ugaria da, baino, ugaria da, baino dago lurrazpin nolabait esateko harri forman, solido forman. Adibidez, Saharako problematika guztia, fosforoakin oso lotuta dago. Orduan, die bi elementu berez ugariak dienak, baino landarek oso era mugatuan dauzkatenak eskuragarri. Gizakiak zein du modu guzti hauek industrializatu, eta orduan, adibidez, nekazaritza industrialen nitrogenoa erabiltzen da amoniako bezala, metodo kimiko baten bitarte airetiken hartutakoa, eta landarei ematen die eskura. Fosforoakin berdin, minatatik ateatzen da, eta eskuratzen emate zaie landarei. Honek ze ondorio dakart, dala,
elementu bat berez ez lukena horreon behar, eta ondorioz oso errex garbitzen dana. Hau da, urak oso errex ematen du, eta bukatzen du beti itsasoetan eta erreketan. Eta honek alteratzen ditu itsaso eta erreketako, hau da, ur ekosistemetako nutriente orekak. Eutrofizazioa, hau da, nutriente hauen gainkarga bat sortuz. Besterik gabe. Hemen da ipatu deu, beste nekazaritza mota batzuk posible diela, eta oso garrantzitsua da nekazaritza motoien alde itea. Oen bestek oso azkar, ez dila ingarrantzitsuk. Lasai, eta maikeratik zertxoa pasabar badugu ere, moldatuko gara, lasai. Ez, lasai. Ez, gero, ozono geruza, lehengona ipatu nun da, bere garaien, guaindela, lehengona atzo irakurtzen ditu nintzen, guaindela 30 urte hola kontuatu zen zientzialari kolektiboa, bai. Komunitatea, ozono geruza izulo egiten eginela, atzo gaina apuntatu nun, kloruro fosforo karbonon gatiken, CFL. CFC-ak. Hoi da. Zu gaztea zara. Oso gaztea, nahi. Batzen naiz guk eskolan ikaste genula, ozono geruzak zulok zeuzke. CFC-ak izan ziren ere belonaldiaren gaieten monstrua. Guretzat, ozono geruzako zuloak ziren mundua maiera. Hori eskolan, iaia 2 urte barru bukatuko da mundua, jarraitzen balin badu, ozono geruzako zulo horrek handitzen. Eta aerosol bat erabiltzea zen, ez dakit, gaur egun zuaitz bat isu ematea bezala. Ikaragarrizko, ez dakit, delitua zen, eta... Guk bai, ni guatzen ez, eskolan da landu genula, baina ni enitzen izmontazen izen. Pote guztiek, kosmetiko eta antzekoek, no contiene CFCs, normalean gazteleraz egoten zen, baina ekartzen zuten, zu jakintzen ezan, horren erabilerarekin, etxienari areagotzen zuloa. Hori izan zen, hau oso 80ko markadako movida bat izan zen, bai. Hoxe, eta hau da, erakusle bakarra gaur egun arte lortu deuna bere onera itzultzea, eta gaur egun ematen du ozono geruzak. Zulo horiek berreskuratzen nahi dela, eta handitzen nahi dela, eta ez dula hainbesteko arazo izartzen. Ondo dago, akaitzek aipatzen duenan, gustatzen zaiola ez, ikortasunetik hitz jakitea, zerbait gizarte bezala ere egin dugula. Zerbait. Hau, izan da, lorpen txiki horietako bat. Eta oso garrantzitsua da, munduan amaiera ez dakit izango litzeke, baina gida ozono geruzan zulo horiek, ozono geruzan funtzioa da, izpi ultravioletak, ez baliman oso nastuta, geldiaraztea edo gutxitzea. Eta horren, ez bagenituke zainduko aerosolen da erabilera horiek eta zulo horietatik ultravioletak sartuko ziren eta azaleko ez gure bakarrik, beste izak bizidun guztitako azaleko arazoak sortuko ziren bizia eta aipatzen zen bezala. Bueno, urrengo erakuslea edo muga izango litzeke urgezaren erabilera, hau da erabat gaindituta daukeu, beti esaten da lur planeta urdina dala, zerutiken, nik ez dut ikusi bendik, baina erabili dezakegun uraren 2,5 bakarri da urgeza. Eta gaur egun oso ustiatua da, beti bezala, nekazaritza eta abeltzaintzagatik, hau da gure elikadura sortzeko ondorioz, beharrezkoa da, elikadura sistema hau aldatzea eta beste metodo batzuk erabiltzea urgezaren zikloa errespetatzeko. Azkenen ez da ura bukatzen, gertatzen dela, gastatzen deula gehiegi, ondoren bere ziklo horrek ez duela ematen. Pentsatu behar deu, datu gola pixkat sasi zientifiko bezala, baina dala uraren zikloak urtanta batek behar deula ez dakizeman urte berriz ere itxasotik atea eta berriz erreka berdinetik pasatzeko. Errekatik, evaporazioan sartu eta laino bate iotzeko. Ez dakizeman 1000 urte ziren. Orduan, kontun hartu behar dut baita, ur asko daola, baina erabili dezakeguna oso gutxi dela. Askotan entzuten den soluzioa da, desalinizatu ingo dugu. Desalinizatzea dauke gastu energetiko oso handi bat, beste arazo bat sortuko litukena, eta ur hortatik kentzen den gatzoi, azkenen itxasora bueltatzen da, orduan, Atlantikoa bezalako itxaso handi baten ez zer pasatzen, baina adibidez, Mediterraneon ikusten nahi die, desalinizazioan ondorioz bakarrik, baina gain salinizazio bat gertatzen ari dela. Gatzan porzentajea haunditzen edala, Mediterraneokoa lehenoia haundia zanen.
Eta adibidez, itxaso Hilean? hilean, hori da, gatz portzentajea oso altua da, ja, altua da. Gatzaren portzentajea bizaki bizidunen biziraupenarekin. Bueno, azkena saltatu genuen muga, izango zen ozeanoen azidotzea, hori esplikatu nun pixkat, gaur gehiagin nahi sartuko da, itxasoak daukelako bere kapazitatea karbono gehiago hartzeko, lurzoruak daukena baino, eta orduan karbono asko hartze horrek eragiten du erabat dauken pH-ean, azido egiten du karbonoak, eta honek eragiten du aniztasun galera handi bat. Koralan eriotza, eta hori dena. Datu bezala, eta pixkat alarmante eritu zitzaiten, baina iruzet leku egokia dela botatzeko, esan deleno 6 aniztasun galera handi gertatu, 5 aniztasun galera handi gertatu diela historian zehar, beste, eta guain 6. gaudela bezala, beste 5etan erakusle oso garrantzitsu bat, dena katapun intzun momentua, izan zen itxasoen azidotzea gertatu zen momentua. Itxasoen azidotzetik aurrea, gauzak okerragoa jontzien katapun. Vale. Eta ja azkeneko bik gehatzen zaizkit, oso labur, ja behan duaz, atmosferako aerosolon kopurua, azkeneko bi muga hauekin gertatzen dena da oso muga berrik diela, eta oso zaila dela neurtzea, muga berri baino die, muga batzuk oso difusok, ezin dana, beste muga guztik oso erresa zen, konparatzen zen, guain dela 200 urteko egoera eta gaur egungoa. Bi muga hauetan ezin da hoien, zetik ez dakigu, ez dakigu ez zeuden aerosolak, aerosolak die, gizakiak, aerosol batzuk, kasu honetan lantzen dienak die, gizakiak erregai fosilen ondorioz, erregai fosilak erabiltzearen ondorioz sortzen dien eta airera botatzen dien elementu batzuk, elementu horien konzentrazioa leno iaia 0 zan, eta gaur egun adibidez oso altua da, konsideratzen da ez deula gainditu oraindik, baina oso zaila da neurtzea benetan zeinan muga. Ez daudelako erreferentziak beste urtetakok. Eta honek adibidez, aerosol hauen kantitateak eragiten du Monzoian, Asialden da oso ezaguna dien Eurite eta Lehorte ziklo horiek erabat alteratzea. Eta gero azkenekoa, lehenengo nahi patu nunde baita, sustantzia berriak, izango liz da mikroplastikoak eta sustantzia guzti hauek baita, ezin dana hartu erreferentziatzat beste inongo garairik azkenen oso berrik dielako. Konsideratzen da, ez da hola gaindituta hau dezta, baino argi da oso mugan gaudela azkenen, ez dakiteko aspaldinik ez dut entzun, baino guain dela hilabete batzuk ontzan oso modan, beste kontinente bat zeola Atlantikoaren erdian, plastikok eta hori denakin orduan, diazkeneko bi muga hauek zaila dienak esatea gainditu ditu, no ez? Perspektiba historikoak erakutsiko dizkigunak, ezta? Akaitz Arasola, mila esker, eta laizzer arte. Eskerrik asko. Entzuleok 11:06 minutu berandu xamar, baina bagoaz azken ordukoaren bila, Bilboko estudiotara Itxaso Leon lankide antxe dugu. Itxaso, egunon? Egunon bai, gaur goizeko aipagaien artean, esan behar, 6 ibilgailu erabat kiskali direla astelehen honetan Gasteizko industria pabiloi gune batean izandako sutean Lakuako segurtasun sailak jakitera eman duenez. Ez beharra, goizaldeko 6ak baino lehentxeago gertatu da, Mirabailes kalean eta ertzaintzaren patrullak eta suhiltzaileak bertaratu dira, sutea itzaltzeko lanetan ari dira, esan behar ere ez dela zauriturik izan, eta ertzaintzak ikerketa abiatu duela sutearen nondik norakoak argitzeko. Eta Gasteizen geratuko gara, izan ere 21 antiabortista epailaren aurrean eseriko dira astelehen honetan. Gogora ekarriko dugu 2022an Donostian eta Gasteizen Askabideko kliniken aurrean euren ardunaldia etetera zijoazen emakumeak jazartu zituztela hainbat talde kristauko toitze egiten ari zirenaren argudiopean, eta lehen aldia da Europan antiabortistak auzitara eraman dituztena. Itxaropentsu mintzatu da gurean Naroa Iturria Askapena klinikako zuzendaria Gasteizko epaiak jurisprudentzia sortu dezakeelakoan. Eta hori ja garaipena da, ezaz, egon gauden gizartean horrelako puntu batetara iristea,
ja garaipen bada, lehenengo aldiz Europan hau gertatzen dana, eta denak horri begira gaude, ez gu bakarrikan, baizik estatu guztian eta ere bai, beste klinika guztiak eta begira gaude, eta emakume guztiak. Eta Euskal Herritik kanpotik datozkigun albisteen artean gaur goizean, Carles Puigdemont, Kataluniako presidente ohiaren defentsak atxilotzeko agindua bertan bera uzteko eskatu diola Espainiako auzitegi konstituzionalari. Europar Batasuneko Justizia Auzitegiko abokatu nagusiaren ondorioetan babestu da, zeinak ezartzen baitu prozes delakoari amnistia emateko legea ez dela Europako terrorismoaren aurkako zuzentaraguaren aurkakoa eta Europako batzordearen irizpidearen aurka ez dela autoamnistia bat. Jarraituko dugu honen inguruan sakontzen eta bestelakoak ere ekarriko ditugu, baina 12etatik aurrera izango da hori. Gero arte. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera jarraituko du hementxe bigarren kafe hartzen eta informazioari berriz ere leku egingo diogu eguerdiko 12etan hemen naiz irratian. Entzuleok, esan da bezala, bagoaz aurrera. Zenbat aldiz berriz hemen berriz zu ikusteko nora bide gabeko bide honetan bide gurutze eta manuzma maiera hausiera ta zalantzen menpe. Euskal Herriko diaspora zabala dela ezaguna dugu, gure herrietatik bizitzea berri baten bila mugitutako jendearen historia ezberdinak entzun izan ditugu beti. Herrialde ezberdinetan milaka istorio sortu dira urteetan zehar, batzuek hizkuntza eta euskal kultura transmititu diete haien seme-alabei eta beste batzuek ez, baina badira beste hainbat aukera diasporako pertsona ezberdinek Euskal Herria ezagutzeko. Aukera horietako bat da Ateak ireki proiektua. Goierriko eta Ameriketako Estatu Batuetako euskal komunitatean artean zubiak eraikitzea helburu duen proiektua. Udan 3 astez Estatu Batuar gazteek aukera izaten dute Goierriko familietan bizitzeko eta gure herria ezagutzeko. Daniel Garmendiaren familiak pasaden urtean udako proiektuan parte hartu zuen eta esperientzia honen berri emateko izango da gaur gurean eta berekin dator Ateak ireki proiektuko koordinatzailea Ander Elordi. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin elkarrezketak hasi baino lehen egiten ditugu bi galdera pixkat ezberdinak eta galderak esango nuke Anderrek agian ezagutu ditzakeela, ez dakit noizbait egin dizkizuten, ze hemendik pasa zaraia dagoeneko, baina galderak goiurik egingo dizkizu. Zuek imaginatu orain badatorrela zinema zuzendari bat. Eta esaten dizue, zuen bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Ez luzeegia agian. Kontatu dezaket soilik bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuketen, pelikulan ikusteko ez, islatuta. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarrena da, ea nola irudikatzen duzuen, edo nola gustatuko litzaizuken behintzat izatea zuen funerala. Eta hor bi galderak, eta erabaki, zein erantzun nahi duzuen, zein ez. Baina batetik daukagu pelikularena, eta bestetik daukagu hiletarena. Venga, uste dut pelikularena, nik argitu dala, nik Erasmusa egin nuen Uruguayen, Montevideon, eta bertan gero 2 urte eman nituen, 2 urte luze eta azkar, oso interesgarriak, Hego Ameriketako euskal diasporarekin lanean, nintzen Robinson Crusoe, baina galduta 21 urtetxorekin, uste dut 2 urte oso interesgarri izan zirela, nolabait ere ematen duelako, gaztetxo batentzat edutasunerako, que palabras. Bueno, baina egia da, urte horietan eta... Gurasoekin bizi eta bakarrik 12 orduko gazkin bat hartu eta 2 urtez bakarrik
bakarrikan galduta emate horrek ere ematen du pertsona batentzat, ezta? 21 urteko mutiltxo batentzat. Bizitzako esperientzia haunitz oso interesgarri eta oso ilustratibo, orduan uste dute hori litzatekela pelikula oso ona. Ba, nik uste dut baietz, ikusle bezala, interesgarria iruditzen zait behintzat. Bai. Ba, nik galdera bera erantzungo nuke. Bai, egia esan, nire bizitzako etapa interesgarriena esango nuke dela karrera bukatu nunetik aurrera, ez? Ni magisteritza ikasi nuen, baina gero euskaltegien bidea edo hartu nuen hor aukera bat izan nuelako, eta bertan bizi izan ditudanak aukeratuko nituzke. Zenbat jende ezagutu dudan, zenbat historio berezi, bikotekidea ere bertan ezagutu nuen, eta urte hauek izan dira bizitza markatu didatenak, eta nire bidea egiten hasi naizen urte hauek dira bihotzean daramadanak eta hori. Pelikula oso positiboak. Bai. Oso interesgarriak aizu. Gustatzen zaizkit, ertz asko dituztenak eta gai asko daude, beraz, oso ondo. Torain jaiunek aldera serioago egingo ditu. Bueno, serioago ez dakit, baina bai pixka bat ateak ireki proiektuaren baitan sartuko gara. Eta nik uste, lehenik eta behin ezagutzen ez duen arentzat edo azaltzea ateak ireki, nola sortzen den proiektua bera. Azkenean Euskal Diasporaren esparruan arituko gara, ezta? Euskal Diaspora zabala da, anitza da, Kristobal Kolonen itsasontziekin ere, Euskalduna joan ziren orduan mendetako kontua. Egia da, azken urteetan diaspora da, herri batetik kanpora joan behar izen diren, guzti horiek sortu duten komunitatea kanpoan, ezta? Orduan Euskal Diaspora atzerrian joan dela gutxitzen, ezta? Euskal Herriaren egoera ere aldatzen joan delako azken urteetan. Orduan gaur egun badaude hainbat proiektu Euskal Diaspora honekin, atzerrian jaiotzen diren euskal familia hauekin harremanetan jarraitzeko proiektuak. Eta horietako bat da ateak ireki, ezta? Orain dela 4 urte, orain dela 4 urte, orain dela 5, 2020an pandemian sortu zen proiektu bat da, nolabait Estatu Batuetako eta Kanadako euskal gazte hauekin harremanak sortzeko, ezta? Lehen aipatzen zenuen, zubiak eraikitzeko, eta efektibamente hori da azken urteetan egiten gabiltzana. Eskaintzen duguna da 3 asteko programa bat, Estatu Batuar eta Kanadar hauek etortzen dira Goierri, Tolosaldea, Debagoiena inguruko familietara esperientzia hau bizitzera, kultur hizkuntza esperientzia bat, eta, sare hori sortzeko asmotan, ezta? Sare hori sortzeko, suposatzen dut, lehenik eta behin ez, hasiko zinetela bertan kontaktuak egiten, gero hemen familiak lotzen, baina nola lotzen dira familia horiek, nola izen emateak egongo dira noski, eta orain egingo dugu familien izen ematea orain ireki dela, baina lehenik eta behin ara joan nahi dut Estatu Batuetara, Kanadara, nola iristen da beraien gana? Egia da, diaspora nahiko antolatuta dagoela, bai Euskal Etxeen inguruan, eta Eusko Jaurlaritzak eta aldundiek ere dirua eta esfortzua sartzen dute bertan, orduan, egia da, dagoela Estatu Batuetan NABO, North American Basque Organization izeneko Euskal Etxeen Federazioa, orduan beraiekin harremanetan aritzen gara, une oro, ezta? Beraiek laguntzen digute sare sozialen bidez, bere dituzten bilera, WhatsApp talde eta saren bitartez, informazioa zabaltzera. Ez da, ia da, aurten 2026 izango da, 4. urteak gazteak ekartzen dituguna. Horra, programa badago nahiko errotua, gainera aurten aukera izan dugu Boixin Euskal Jaialdian izateko, eta bertan ere, proiektuaren inguruan hitz egiteko, eta uste dut nahiko zabalduta dagoela da proiektua, hango gazteek ezagutzen dute, hango gazteek etorri nahi izaten dute, eta beti izaten ditugu urtero, partaide asko. Gazteetaz ari gara, baina zeadin tartetako jendea etortzen da, suposatzen dut, adin nagusikoak izan beharko duketela. Galdera oso ona, aurreko urtera arte 16-25 zen muga hori, aurten 18 igo dugu, badakigu 16-17ko gazteek, gatazkak sortzen dituzte, ez beraiek, baizik eta legalki beraien adinak. Ez da, orduan aurten 18 igo dugu, 18-25, uste dugu 25-etik gora
bueno, zentzua izan dezake, baina egia da estatu batuetan beste gizarte baten bizi dira, eta asko azkarrago eskondu eta familia izaten dute, beraz, uste du 25 arte etapa polita dela. Gainera, estatu batuetan nabok egiten duena da udaleku izeneko programa bat, bi aste izaten dira, eta izaten da 6 urtera arte. Orduan, bueno, ateak ireki bada nola baitere, estatu batuetan uda pasa hori pasatu eta gero Euskal Herria etortzeko aukera ematen duen zubi hori. Orduan, bueno, dinez hori, 18-25. Zebitxia den, 21 urtera arte ez dute daten eta 25arekin ezkonduta daude. Eta aurrekin eta... Segulako velozidadea hartzen du bizitzak eta... Edaten hasi aurretik ere ezkondu daitezke haiek. Hori egia da. Bueno, guk izan dugu, aurreko urtean, orain dela 2 parte hartu zuen 23ko neskato bat aurten eskondu da. Eta eskondu da, eta ja bikotarekin batera bizitzen, eta ez dakit familiare hortik izateko asmoa. Aur gazte gehiago etorkizun batean programan parte hartzeko. Bai. Eta Danela aipatu dutzuk parte hartu duzu familia moduan, bertan jasotzeko pertsona bat edo, nola parte hartu duzu edo nola bururatu zitzaizun bertan parte hartzea? Ba, egia esan, aurreko urtetan eta ikusi nituen, hori estatu batuar gazteak Goierri inguruan, eta hasieran esaten nuen, beste norbaitek hartu ez dala, edo ez da gokin niri, baina ikusi nuen, hori jendea behar zutela, familia behar zituztela, eta esan nuen, zergatik ez, nire bizitzarekin bateragarria da, eta probatuko dut. Udaran 3 aste pasatzen dituzte zuen etxeetan, zuen familietan, suposatzen dut urduritasunak ere izango direla, ez? Etorri baino lehen. Bai. Hasieran ez dakizu zerekin egingo duzun topo, ze pertsona tokatuko zaizun, zenbat gauza eukiko ditugun aman komunean elkarrekin, baina aurrera egin behar da, eta urduritasun horiek, horiei aurre egin behar zaie, ez? Eta lehenengo momentuan pertsona autopatu zenuen, ez dakit, nortzen etorri zena zuregana, konta iguzu pixka? Etorri ziren, Bilbora iritsi ziren hegazkinean, eta etorri ziren autobus batean denak herri batera, kasutan nire herrira etorri ziren, Idiazabalera, baina 30 estatu batuarrak eta hemengo familia guztiak. Orduan denok elkartu ginen hor, eta ni, zein da, ez? Argazkietan ikusi nuen nortzen, baina momentuan bertan egin genuen topo. Hori, estatu batuar guztiak, gu beste 30 familia, eta kaixo, elkarrekin egon beharko dugu 3 astez nire etxean. Eta hola, siginen ezagutzen, 4 galdera egin, eta goazen etxera faltzera. Eta, etxera faltzera eraman ondoren, hasten da hor programa luze bat, ez da, zuekin familiekin egotea ez gain, programa bat eskaintzen diezue udako 3 aste hauetan zehar, ez da? Bai, luzea, ez dakit intentsoa, bai, azkenean pasatzen da oso askar, ez ditugu bakean usten da, tapa. Astelenetik ostiralera guk eskaintzen ditugu programa itxita dugu. Goizeko 9:00 hasten dugu egitaraua Maizpide Euskara Barnetegian, Euskara Eskolekin. Eta gero eguerdian, arratsaldean izaten ditugu tailerrak, bertsolaritza, sukaldaritza, eskupilota, herri kirolak, eta gero irterak ere egiten du, Bizkaiara, Iparraldera, Nafarroara, eta hori, arratsaldeko 6:30, 7:00 bukatzen dugu. Orduan, familientzat ere aukera bat da, lan egiten dutenean, gazteak ere gurekin daudelako, etxetako gaztek ere parte hartzen dute ekintza, tailer eta irtera guztia hauetan. Orduan, bada iaia 24 orduko komuna bat denok batera euskal kulturan murgildu nahian. Eta asteburuak, larun bat eta igande izaten da, gazte bakoitzak familiarekin, nahi duena egiteko. Askorentzat lehen aldia da Euskal Herrian, orduan, beraien arbasoen herriak, edo bizirik egotekotan, bera aiton amonaren lenguzuren bat bizitatzera joaten dira, edo, egia da San Fermin garaian ere etortzen direla, asko San Fermietara joaten dira, baina, hori, 3 aste izaten dira, oso intentxo, baina uste dugu oso polit. Aurten aipatu duzu ez, Boixira juteko aukera ere izan duzuela, justu izango zen, 20an bukatu zen aurtengo udako esperientzia, eta jarraian izan zen, bertan hasi zen jaialdi guztia, nola izan zen hangoa?
Efectivamente, 23an hartu genuen hegaldia eta Boizira zuzenean. Bueno, jaialdia bada telebistan ikusten dugu, eta irratian entzun bada jaialdi handia. Egia da, 5 urterik behin egite horrek ere ematen diola bere xarma, egia da ere oso estatu batuarra dela, adibidez, herri kirolak, egiten da hokei estadio batean, argiak, sirenak, pantailak, oso Euskal herri kirolek oso ontzat emango eluketen kontekstu batean, ez? Gure liturgia eta gure olako kirolak bizitzeko moduak elukera bat egingo, baina han egiten da. Hori da, edo Euskal Dantzak ere egiten dira hokei estadio horretan, eta dena da argia, dena da pon, txon, eta oso estatu bat horra, oso folklorikoa ere bai, baina egia da, beraiek horrela bitzi dutela, Euskaldun asko ere topatzen dituzu, txikitan artzen moduan ara joan, eta oraindik ere euskaraz egiten duten familia zahar horiek ere geratzen dira, eta, interesgarria, egia esan, bizitzeko. Eta hemen pasatzen dituzten, hainbat egun, pertsona ezberdinak etxean sartzea orokorrean Euskal Herrian kostatzen zaigula esan genezake, esango genuke, suposatzen gehiago hain kultura ezberdinetik datorren pertsona batekin. Daniel, zein izango ziren esango zenuken lehenengo txoke edo kontraste hoiek? Lehenik eta behin hizkuntza. Niri egokituztean estatu batuarrak etzekien euskeraz, ez gazteleraz. Eta nire amak, bakarrik euskeraz edo gazteleraz. Gartatu zen, niri horrelako gertago zeizkit. Gure amek altu hitz egiten dietela. Nahi aldezu bazkaltzeko! Ama, altu goitze egin dara ez dizula lortuko. Altu eta euskara batuan. Nire amak euskarkiak entzun zen bere iztegitik eta bakarrik euskara batuan eta altu egiten zion. Bai, eta nik hor bitartekari lan egiten nuen, estatu batuarrarekin inglesez, nire ingelesez, ez? Nik ere eskolan ikasi dudanarekin. Eta gero, amari itzuli eta bat eta beste. Gero, ordutegiak ere, guk nahiko berandua faltzen dugu haientzat eta ez daude ohituta. Eta gero, janariarekin ere, haiek daukaten janari estiloa, ez da oso bateragarria hemengoarekin, eta, moldatu behar izan zuen, ez? Baina... Eta hemen, aipatu dugu ez, programa bat izaten duzuela, nahiko itxea izaten dena, baina badituenak, bisitak egiteaz gain, eta hemengo toki edo herri ezberdinak erakusteaz gain, hemengo kultura erakustea ere baduena, eta sartuko bagina urteko programa ikusten lehenengo egunean astelen batez dantza ikastaroa. Bai. Hauak etortzen dira nekatuta ja iristen direnerako. Egia da, guk hemen jartzen ditugu dantzan, egiten ditugu mendi irteerak, Bilbora edo joaten garenan ere pasatzen ditugu 8 ordu oinez, eta bukatzen dute nekatuta. Baina azkenean aurreko urtean astelen eta asteartean izan genituen euskal dantza ikastaroa. 35 gradurekin. Bai, gainera bero handia egin zuen egun horietan. Eta Euskal Herriko Unibertsitatearekin batera. Hori da, bada nola baitere, 8 orduz dantzan, etxeko gazteekin, berain artean ere ez dute elkar ezagutzen. Eta lehenengo egun hori izaten da oso intentsoa, polita, eta dantzan, nola ez? 2025ko urtea bukatzen ari den honetan, aipatu dugu izen emateak ireki direla berriro familia moduan. Lehenengo galdera, Daneli egingo diot, errepikatzekotan zaudete? Bai, nila izen eman dut eta bai, parte hartuko dut. Eta zer esango zenioke entzuten ari den pertsona hori, familiei? Nik esango nuke, zalantza baldin badauka familia batek, bada ez bada izen emateko. Ez delako damutuko, programa izugarri honetan murgilduko delako, eta hainbat esperientzi biziko dituelako, errepika ezinak, hainbat sare egingo dituelako, ezagutuko duelako haien errealitatea, eta haiei erakustea zer den gure kultura, gure hizkuntza eta gure ohiturak izugarria delako, ez? Eta hemengo sare hau handitzen joatea oso garrantzitsua dela, haiek han bestei ere transmititzeko zer den gurea, zer den Euskal Herria eta zentzu diren gure tradizioak, ohiturak. Eta Ander, pixka bat
gehiago koordinatzaile lanetik galdetuko dizut, izen eman nahi duen familiek ze, oinarri edo bete behar dituzte edo zein dira bete beharrak? Bueno, gogoa izatea, nahia izatea, eta, 3 aste horietan, erdi libre izatea, etxean pertsona bat sartzeko, ezta? Ez dugu perfil konkreturik, eta ez dugu soilik Goierriko familia bat bilatzen, baditugu Tolosaldeko familia asko, horrek ere niri aukera eman dit Tolosaldeko herri asko ezagutzeko, Debagoienako familiak ere izaten ditugu, eta, azkenean, ez duzu zertan etxean gazte bat izan, 18 eta 5 urte bitarteko gazte bat bazara, zuretzat da programa, ez da, zuk sortuko dituzulako harremanak. Baina egia da, bikote, 35 urteko bikoetak ere izaten ditugula, beraiei egokitzen diegu nagusiena, 25 urte, adinez azkenean, ez da inbesteko aldea eta pintxopota egiteko berdin-berdin, eta hori, edo seme-alaba gabeko familia helduak ere bai, azkenean interesa izan ezkero, diasporako gazte hauei aukera hori emateko eta sare hori sortzeko, aurrera. Gainera, sarea ez da soilik etxeko horrekin sortzen, azkenan familien artean ere egiten ditugu erromeriak eta mendirteerak, euskal kanten jaialdiare egiten dugu, gazteen artean ere sortzen dute taldetxoa, gero euskara eskoletan dauden bitartean, euskal gazteak elkartzen dira eta joaten dira baskaltzena batera, edo joaten dira txangoa egitera, edo uste dut, sarea sortzen dela, maila askotara, ez da? Orduan, nik esango nioke dudatan dagoen, zalantzatan dagoen familia horri animatzeko, ez dela damutuko, eta azkenan talde bat gara, herri proiektu bat da, hemen diru irabazi asmorik gabeko proiektu bat gara, beraz, denon artean sortzen dugu, elkartekin, udaletxeekin, eta animatzeko oso ondo pasatuko duela. Eta izen ematearen azkeneko egunak noiz dira? Orain abenduaren 7an bukatuko dugu izen ematea Estatu Batuetako eta Kanadako gazteentzat. Familientzat epea isteak, itxi, abenduaren 7an istea gustatuko litzaigu, baina azkenan zaunetaz emat familia ditugun, pixka bat luzatzeko aukera ere izango dugu. Baina zalantzatan egon ezkero animatu eman izena ja, ateakireki.eus, da gure webgunea, eta gure sare sozialak, Instagramean, Facebooken igotzen ditugu elkarrizketak, igotzen dugu informazioa, bertan egiten dugu jarraipena, eta hori, zalantzarik izan ezkero, idatzi korreora, ateakireki abildua, ateakireki.eus. Bertan erantzungo zaitugu, eta dozein zalantza edo argituko dugu, eta konbentzituko zaitugu. Mi esker, Ander eta Danela guztia kontatzeagatik zoragarria da egiten duzuena, eta 2026 horretan, bintzat entzuten ari den norbaitek izena ematen duen. Eskerrik asko lekua egitarren. Eskerrik asko. Entzulio, 11:29 minutu, agurtu berri ditugu Danel eta Ander, eta aurrera egingo dugu Naskerren kantu honekin, 52 kilometrotara, honekin egingo ditugu, rengo minutu parea, eta segituan, zuentzatein bat gomendio, baditugu pelikulak, telesaiak, eta Imanol González Gurrutxaga etorreko da gurera, gomendio batekin, eta Sevillan bizitako ezkontza baten ajearekin. Dena, segituan hemen txezuekin, naiz irratian. Entzulio, 11:30 minutu dauzkagu. Nik olio pixka bota behar diot honi. A ver. Bai, ondo legoke. Baina bida, ematen du weltrak bat egiteko. Olioa.
Imanolillo, egunon, azeajea dogan. Imanol, ajearekin zatoz, biharramunarekin. Horain ere jan eta jan mikrofonaren aurrean jarri eta pasta jaten. Bai, goiurik inoiz egin ez duen egiten ari zara, Imanol. Men zozoak beleari ipur beltz. Betetzeakotik zen, hau. Pentsatzen non denbora... Nik denbora ze, honi olio ez diot orain txegotako. Zinema jarri behar duzula, zinema behar duzula, eta behartzen nuela... Horren esperoan ari zinen. Minutuak betetzen, tontakeriak esanez, zuk abestia jarri arte. Nik hau prest daukat, ados. Jo, nahi nuen jakin nolako izan zen Imanolen Sevillako ezkontza. Ondo, esan oso, Bai, tragazak eta txilik nahi. I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. I guess we're in time. Entzuleok hainbat proposamen ekarri ditugu zuentzat bai, eta horrengo minutuetan telesail eta pelikulen giroan murgilduko gara, baina Imanolek pastaren azken zatitxoak ja ahotik kendu dituen honetan, zemuzko ezkontza izan zen Sevillako, Imanol? Bueno, igual pixka kontestun jarri behar da, ez? Ni naiz ezkondu, nire barriako bat ezkondu da, Sevillan. Eta... Pentsatzen ez du ezkondu izan bazina, ezkontzan denok egongo ginetekela. Ui, Zebestela, bihar etorrikoan alegiko iskoak eta bilok alde batean, eta hemen dauden June eta Goiurik bestean, zurekin binakako tenis partida jokatuko du, eta zu pilota izango zara. Beraz? Baita ezkonduko banitzen nitzela hemen egon gurrengo gunen, baino... Hori ere egia da, hor ere ondo ari zara. Hor ere ez, hortan behintzat ondo ari zara. Beraz, lagun bat ezkondu zaizu Sevillan. Baina ez Sevillara, Sevillarra ezkondu da Euskal Herrira. Ezkontzan izan da, baina bizi hemen biziko dira. Bai. Ados. Bere, ja, emaztea Sevillakoa da. Eta antxe jun ginen, kuadria guztia. Egualdi oso txarrein digu, eske kataratuta naho. Hori izango da. Oztuta, gizajoan oztuta nola Imanol, ipurdi biztan ibilitado bestela? Ez, hotza itezulako, euri asko, eta mareatuta eta guzti bili ginen, atzo. Mareatuta? Bai, euriagatik. Noski, euriagatik. Jakina da, mundu osoak daki, euriak zorabioa sortzen duela. Horregatik Euskal Herrian denak mareatuta zen bizigea. Egun osoan. Oraintxe euria Euskal Herriko hainbat txokotan eta Euskal gizartea zorabiatuta. Zu ezela xe? Jende asko kulertuko indola neon. Eta ezkontza hola haundi horietakoa. Bai. Kutsi zintugun, txalekoa, trajea... Bai. Fíjate, high level. Kuadriako lehenengo ezkontza izan da, elegante jumartzan, eta... Eta gainera Sevillan. Eta Sevillan. Nun, katedralen ezkondu ziren? Katedralen? Parrokia baten ezkondu ziren, eta gero kortijo batea junginen bazkaldu, eta kasi afaltzea. Ze ondo. Eta parranda gutxi izan diate. Parranda gutxi, ez. Zartuta zabetela pixkat. Ez, egun guztia onginen. Baina goizeko ezkontza zen edo arratsaldekoa? Egoizekoa. Claro, orduan kontua da oso goizazten zarela, horrelako ezkontzetan goizazten zara, koktela dela edo tragotxo bat hartuko dugu, eta... Kontuz. Adina erortzen ari zaizu hor lurretik. Kong. Beha erortzen bat zaio. Ez nire bezala goizeko seiak arte egoten naizela ezkontza guztietan, eta horren zu baino obean naiz. Justifikatzea ezkontza batean goiz erratiratu zarela, ezkontza eguneko azelako, da pixkat, xarren kontua, barka jazu. Bueno, egia da gero baita, ezkondu ondoren, kuadria guztiak dantzatu geniola gure kuadriako ezkondu zan honi, eta, euria intzun, eta gaixotu ginen horre baita. Zenun bat irristatu eta ipurdizea zera hori zela ez. Euri azpian dantzatu genuen, dena oso romantiko, oso polita, baino, kero, ez tarriako lauzkau. Traje, jantzi tradizionala jantzi zenuten agurra egiteko? Ez. Trajearekin nintzen duten? Bai. Txapela buruan? Ez, txapela ez da buruan jartzen. Aurrean? Dantzatzeakoan. Aziran bai, baino gero kentzun. Aurrean zeuden biak batek txapela eramantzun, eta besteak zapia... Gero eure jamateko. Oso polita. Bai. Eta zuk erakutsi zinen kuadriako dantzan? Ez. Dantzari gehiago zarete kuadrian? Bai. Ofizialki edo dantza asko indegunak izan geha bi, eta besteak erakutsi ziren, eta ni azkeneko ensaioa junitzen. Oso Imanol González Gurutxaga, azken entxegura iristearen. Oso. Bai. Baina ondo, Imanol, ondo. Gauza asko azketiteko. Egia da.
Gizajoa. Bizizara zeharo lanpetuta. Ez, baina, karo, gelditzen die, atxaldeko lauetan, atxaldeko iruteritan, da ni... Ez, hemen txezaude gurekin egia da. Arratxaldeko zazpiak arte nagoen lanean. Beti egunero. Beti. Hemen lan Ia egunero? Beti. Ia egunero. Atxaldeko zazpiak arte egunero. Zazpirak arte berak ez du esan. Zazpirak arte esan du. Bai, esan du. Esan du. Urtenik egin duen. Tira, gauzak horrela, guk telesail eta pelikula proposamen sorta bat genekarren zuentzat. Boi, aloixe da, egia da. Eta? Ez telenero bezala, ni hasiko nezor. Hasiko zara goiuri, ados. The Devil Wears Prada. Ahi da. Deabruak Prada jazten du. Pelikula hau horrela izenburu horrekin, El Diablo Viste de Prada edo, ezaguna egingo zaizue, izan ere 2006an estreinatu zen, eta bihurtu da, garai hartako klasiko horietako bat, ez? 2000ko hamarkadako klasiko horietako bat. Meryl Streep izar handia protagonista bezala du, eta hortxe ezagutu genuen, ikusi genuen, Anne Hathaway, adibidez, edo Emily Blunt, antxe ibili ziren. Kontua da, orain, 20 urte, beranduago, bigarren atala eskainiko dutela. The Devil Wears Prada 2. Bigarrena badator, 20 urte behar izan ditugu. Egia da azken aldian modan jarri direla 2000ko hamarkadako telesail eta pelikulak hartu eta bertsio berriak egitea. Uste dut nostalgia dela orain Hollywoodek gehien erabiltzen duen baliabide zinematografikoa. Bai. Eta nostalgia horrekin batzuetan ados nago eta bestetan ez nago ados. Eta oraingo honetan Ados gaude, zein da kontua, nik gaur ekarriko dizuet, hau, proposamen gisa oraintxe atera delako trailerra. Teaser modura oraintxe argitaratu dute, eta segundutxo... teaserra hau, ez? Teaserra da, bai. Segundutxo batzuk ikusten ditugu, baina pelikula estrainatuko da 2026ko maiatzaren lehenengo egunean. Ia bulegoren kontzertuarekin. Esa berben, urruti iruditzen bazaizuela saize bulego are beranduago izango da, baina 2026ko maiatzaren batean ikusi ahal izango dugu. Eta zergatik data hori nik uste dut nahi izan dutela pelikularen estrainaldiak bat egitea Met Galarekin. Aipatu izan dugu hemen, bigarren kafean Met Gala badela New Yorkeko Metropolitan Museum of Arts museoan egiten den ekitaldi garrantzitsu bat, eta modaren munduarentzat oso garrantzitsua den ekitaldi badela, eta hori izaten da beti maiatzeko lehenengo astelenean. Eta orduan uste dut argitaratu nahi izan dutela informazioa edo behintzat pelikula estrainatu nahi dutela, pareko. Ze aste horretan egia da moda izango dela gai garrantzitsu bat estatu batuetan behintzat, Met dela eta ez dela. Zer ikusten dugu teaserrean, ikusten ditugu lehenengo pelikulako protagonistak Meryl Streep eta Anne Hathaway. Eta berriro itzuli dira, eta gehiago ere itzuliko dira lehenengo pelikulan parte hartu zutenak. Lehenengoa ikusi ez dutenarentzat, pelikula horretan kontatzen da nola badagoen aldizkari ospetsu bateko zuzendari bat, Meryl Streep dena, eta nola neska gazte bat sartzen den lana egitera, neska gazte horrik ez dauka modaren munduarekin zerikusirik, berak kazetari izan nahi du, idazle izan nahi du, eta sartu nahi du horrelako enpresa handi batean, eta topatzen du aukera bat praktikaldia egiteko moda aldizkari honetan, naiz eta berak nahiago duen literatura eta beste kontu batzuk nahiago dituen, baina han sartzen da eta han deskubritzen du modaren mundua. Eta han deskubritzen du berak uste duela modaren mundutik at bizi dela eta modetatik at bizi dela baino gezurra dela. Ez? Jende askori gertatzen zaion bezala. Eta pelikula fija horrela historiko bihurtu zen, gaur egun ere jendeak ikusten jarraitzen du. Eta orain badator bigarren atal honetan ustez gertatzen dena da, Meryl Streep badagoela bere aldizkari hori zuzentzen, eta orain paperezko aldizkariak eta gainberan dauden honetan, mundu digitalera egokitu behar duela, eta mundu digitalera egokitze horretan berriro egiten duela topo Anne Hathawayen pertsonaiarekin, Andy Sachsekin.
hori da dakiguna. Irudi asko agertu dira, ze New Yorken grabatu dute, eta kalean ari dira grabatzen, eta orduan jendea antxe dago, eta argazki asko atera dizkiete rodajeari, ze kalean egin dute asko momentuz, eta orduan badakigu egongo direla parte hartzaile ospetsu asko. Behintzat aterako direla, kaletik paseatzen edo, izar asko ikusiko ditugula. Eta nik ikusteko gogo handia daukat, eta beraz, horixe ekarri nahi nizuen gaur, eta teaserrean gauza batek ez dakit, atentzioa eman dit, grazia egin dit, nola agertzen diren, teaserra bukatzen da, eta 4 izena agertzen dira. Eta 4 izen horien gainean jartzen du, Oscarretara izendatutako Meryl Streep, Oscarretara izendatutako Anne Hathaway, Oscarretara izendatutako Emily Blunt, eta Oscarretara izendatutako Stanley Tucci. Bada 20 urte hauetan, nola aldatu diren, aktore hauen bizitza baita ere, Meryl Streep aurretik zen izar erraldoia, baina Anne Hathaway eta Emily Blunt adibidez ez. Baina orain, 4 izen potoloak, 4ak egon dira edo irabazi dute Oscar sariren bat. Pokerra mai gainean. Eta hau da, erabiltzen da esaldi hori askotan, jendea erakartzeko edo kalitate ikur bezala, ez? Hau, Oscarra irabazi duen zuzendari honen pelikula berria, edo Oscarretara izendatutako 2 aktore hauek izango dira protagonistak. Men 4 izen, 4ak Oscarretan izendatuta egondakoak, eta nik uste dut izan dela, pixkat behaientzat, gaztelaniaz oso era itxusian esaten den bezala, zakila mai gainera atera. Pixka bat horrelakoa izan da. Edo alua zerbitzatu baita, ez? Alua zerbitzatzen, eskerrik asko Emanol. Kasuntan igual betu. Hauxelen proposamena maiatzen iritsiko dena eta goiurik dagoeneko aurreratu dizuena. Devil... Wears Prada 2. Oso, no? Nik botako dut bigarren proposamena eta Norvegia ingurura joango gara bera aurkezteko. Unnskyld. Dette det vanskeligste jeg har måttet gjøre, men det det eneste riktige. Dere må vite at dere har en søster dere ikke kjenner. Emma Nystedt. Det ønsker man mest hele livet. Protagonista hemen Emma izeneko neska gazte bat da, eta Nepo Babyren protagonista bera da. Bera da Nepo Babya. Telesaia abiatzen da, neska, klase sozial normal bateko batek, ezkondu behar duela bere bikotearekin, etxea erosi dute, eta familiari kontatu diote. Bere bikoteak, kriston familia handia dauka, ezkontzara denak etorreko dira, baina Emak, Nepo Babyak, bakarri dauka ama. Ama. Aitaz ezagutzen, eta familiarik ere ez da geri bertan. Eta ezkontzeko atarian da bilen aste horietan, deiba jaso du. Zera, abokatu hau eta beste naiz, eta itzordu bat daukagu gai bate azaldu behar dizudalako, eta Emak Nepo Babyak egiten duena da bere buruan, pentsatu, despedia soltera antolatu didate, orrun prestatu da, hortarako, badabit mundu guztiarekin jolasean, abokatua deitu dit, eta ea zerbait ateratzen duen, eta jendeak ez du esan du lertzen ezer. Agertu da abokatuaren bulego horietara, kriston bulegoa, berak pentsatu du stripper bat dela abokatua, eta bapatean agertu da familia oso bat, eta abokatu honek esaten diena da, zuen aitazenak bere testamentua azken orduan aldatu zuen, eta hemen nago, esateko, badagoela, ezagutzen etzen duten arreba edo aizpa bat. Hori da Emma. Emak etzuen bereita ezagutzen, bapatean bereita agertu da abokatu honen bitartez, eta handago, itxase fabrikazioan, itxasgintzan oso aberatsa den familia bateko kide mordoa, eta Emma ez duela inor ezagutzen, deskubritzen, euren aitak bazuela inoiz kontatu etzien alaba bat. Eta hortik hasten da, pixkat Succession telesaiaren kutsuare baduen telesail bat, nun pertsonaiak gorrotogarriak diren nabiera honen, itxasea, nolabaite faktoria, familia handi honen giroan, eta ikarragarrezko talka dagoen, Emaren inguruarekin, Emaren ingurua delako, normal bat, bere lagunak dauzka, ezkondu egin behar du, etxe bat erosi dute, hor dabiltza horra egiten aldan moduan, 4 zentimorekin, eta bar. Norvegiarra da telesail hau, eta duela 3 aste estrenatu zen Norvegian, eta duela oso gutxi, Bartzelonako serializado zen ere estrenatu da. Egia da, Norvegiar telesailak indarra handi hartzen ari direla, eta asko ari dela Norvegia inbertitzen
ekoizpenean, Kanadarekin horko produkzioat badagoa, Betterman izenekoa, gainera, serializadozen irabazle izan dena, baina nik Nepo Baby ekarri dut, batetik filminen ikusgai dagoelako jada, 3 atal daude ikusgai, nik lehenengo 2 ikusi ditut, beraz ezin dizuet spoilera ondirik egin, baina lehenengo atalean segituan ikusten den zerbait ere kontatu behar dizuet, eta da, gizona beratxau, bapatean bere testamentuan aldaketa egin eta ema txertatu duena, eta bapatean ema enpresa horren 20% jabe izatea ekarri duen gizon hori, emak ezagutzen zuela, baina etzekiela bera itazenik. Eta hemen telesail oso interesgarri bat sortzen da, badaukan eretzat zerbait ere oso bereizgarria norbeiera ez da telesaila, norbeiarrak dira aktoreak, beraz, normalean gure buruan ez dago erreferentzialtasun hori, ez dago, hau ikusi dut beste telesail honetan, eta naiz eta nik Successionen kutsu hori hartzen diodan gauza batzutan, kontatzeko modua, zuzentzeko modua eta aktoral hori ere, oso desberdina da, eta orduan bereziki interesgarria egiten ari zait, pertsonaiak, inguruak, argazki zuzendaritza ere, nolabait eszenarioak edo norbeiarra direlako, eta horrek ematen diolako oso kutsu interesgarria. Henriette Stranzupek zuzendu du, bera da aktoreetako bat, bera da familia aberatxo horien arrebetako bat, edo, kasu honetan, emaren aizpatako bat, gorrotagarria den pertsona bat, eta, bera aktore izateaz gain, zuzendari lanetan ere agertu da, hemen telesail honetan. Nepo Baby, filminen ikusgai duzue dagoeneko, ordu erdiko atalak dira, 3 daude ikusgai, aste joango dira agertzen, lehen, 8 ez dakit bigarren denboraldirik izango duen telesaiak, oraindik asko ez dakigu, esan da bezala, duela 3 aste estrenatu zelako Norvegian, eta duela aste pasatxo Bartzelonan serializadozen. Nepo Baby, filminen, hoxe nere proposamena. June, zurea? O Imanolena botako du? Bota Imanolena badezpadere. Zatik? Denboraldetik. Bazpare. Ondo entzuten egin ez hemen. Zer den resaka ukitzea, Ondo entzuten ari naiz, esan nahi du, gure soinu sistemak ondo funtzionatzen duela, Imanol. Dena oso ondo, oso txukun. June, zeina zure proposamena? Igoio zumesez bere volumena hola pixkat. Esnatzeko? Bai. Ez. Horondo, Imanol? Naiko. Nire proposamena da Wicked pelikularen 2. atala. Wicked Nola esan dugo jurik, esaldi batera liuzu asko gustatu dena, eta da Hollywooden inspirazio nagusia oraintxe nostalgia dela. Egia da. Nostalgiatik tiraka jarraituko du. Horixe da. Wicked for Good pelikula aterako dute orain, 21, hemendik 4 egunetara estreinatuko da. Eta, zinema guztietan ikusteko aukera izango da, eta esan duen bezalago jurik nostalgiatik tiraka sortutako pelikula bat da. Bada Wickeden 2024an aterazten Wickeden Wickeden 2. zati bat, eta gertatzen dena edo ikusten deguna bertan da urte batzuetara edo 2024ko pelikula honetan ikusi dugun gertakari horietatik urte batzuetara gertatzen den historia, non Elphaba Trap edo mendebaldeko sorgin gaiztoa bezala ezagutuko dena ja, den hor animalien eskubideen inguruan borrokan jarraitzen duena, eta ieslari bezala bizi den pertsonaia, eta bestaldetik ikusten dugu Glindaren pertsonaia, non den Glinda ona edo bezala ezagutzen dena, ozeko aztiarekin batera, eta bere posizio honean mantentzen dena, eta gertakari ezberdina gertatuko dira, beraien harremanak ere proban jarriko da, eta Dorothy Gale agertuko da bertan ere, ozeko lurraldera. Eta, hemen ikusiko dugun bezala, hori, gertatuko da, orain arte ezagutzen genuen ozeko aztiaren historia hori, baina beste aldetik ikusteko aukera izango dugu. Egia da, nik 2024an Wickedeko lehenengo filma ikusi, eta egia esan gozatu nuela, ondo eginda dagoela iruditzen zaidalako, pertsonaiak batzuk divertigarriak direlako, baina badaukalako ere atzetik, eta esango nuke sare sozialetan gertatu den fenomenoa dela zoramena. Batez ere ikustea Cynthia Erivo eta Ariana Granderen arteko harremana, pixkat arraroa da, biak iruditzen zait geroz eta desagertzear daudela. Arraroa da?
harremana? Azkeneko egunetan hori ikusi dut sareetan, bai, beraien arteko harremana arraroa dela, eta Zintiak Ariana bai, ikusi dut oso lotuta daukala bezala edo gehiagi babesten dut, bai. Ez dut hortik esaten, iruditzen zait daudela, ez dakiten oso sartuta beraien bien harremanean eta beraiek biek izateko era oso antzeko horretan, ikusten dituzula prentsa horrekotan, emozionatzen dira batzutan gauza batzungatik, nik oraindik ulertzen ez dudana. Baina, egia da, divertigarria dela ikustea beraiek bien artean loturak dauzkaten, iruditzen zait interesgarria ere nola babesten duten elkarri ikustea horrelako haunditasuna daukan proiektu batean eta hainbeste prentsa horreko eman behar dituzten toki batean, 1000 alfombra gorri eta ez dakize, eta iruditzen zait asko babesten diela, baina bideoak dia, eske toki guztietatik ikusi ditzakezue Wikiden promozioko bideoak, eta hori zineetan argitaratuko dela 21 egia da zinema askotan emango dutela bi sesioak erosteko aukera, hau da, nik badakit behintzat horretan bertan, bi pelikulak jarraian ikusteko aukera dagoela, hau da, 5 ordu eta piko edo olako zerbait dia zinema barruan, pixkateromena irutzen zaitu. 21 hegoaldean, ze iparraldean dagoeneko estrenatuta dago, gaur bertan, Angelun, Baionan, eta beste hainbat hiritan behintzat ikusgai izango da, eta aste guztian zehar badaude programazioak bai. Bai, horixe, nire aldetik gomendioa hori, denbora balin badukazue eta pixkaterotuta balin bazaute, bi pelikulak jarraian ikustea agian interesgarria izan daiteke, baina... Zer dira, 2 ordu pasatxokoak biak ez? Horregatik 5 ordu inguruko, nik badakit, nire anaia ikustera doala, adibidez, bat erotuta dagoena eta denbora dukana, baina bestela, bigarren pelikula ikusteko gomendioa. Ados, Wiketen bigarren zati hori, Euskal Herriaren hegoaldean asteburuan estrenatuko dena, ostiralean hain zuzen ere, eta dagoeneko iparraldean ikusgai duzuena. Ez dago, hainbeste zinemetan, hori ere egia da, baina tira. Badago gaur bertan esan da bezala, Angelun ikusgai eta baita Baionan, eta bilaketa egiten baduzue, topatuko duzue. 6 minutu eguerdiko 12etarako, hauexek dira Imanolek dituenak bere proposamena aurreratzeko. Apple TVn ikusgai den Pluribus. Bai, telesai hau da Breaking Bad eta Better Call Saul bi telesai hauen sortzailearen berdina. Eta, sortzaile berdinak indu telesai berri hau. Eta azken batean kontatzen du historio bat nun batean gizartea batu da modu kolektibo batean eta hasiera baten esplikazio handik ematen ez dan modu baten. Eta izango litzeke gizarte guztian, hasieratik hasiko naiz. Imaginatu daukazutela aukera gizarte mundu guztiko pertsona guztiak konektatuta egoteko eta zuri zoriontsu alizateko. Esandakoa, ez dut zehaztuko edo ez dut argituko zergatik gertatzen hau, baina gure protagonistari gertatzen zaio gauza bat mundu guztiko pertsonari gertatzen etzaiona, eta da bera jarraitzen dula izaten bera, eta bere inguruko pertsona guztiak daudela konektatuta bezala. Hau da, hitzaiten nago Inigorekin momentu honetan, alko nuke aldi berean hitzein estatu batutako presidentearekin edo Txinako... Nola erabakitzen dezu? Ez dezu erabakitzen. Ezin dezu erabaki? Automatikoki hitzeite dezu bereiekin. Hau da, denak daude konektatuta. Inigori begira nago, eta nik hitzegin nahi dut Boris Johnsonekin. Hortxe dago ja da. Eta jazta. Hementxe dago, bai. Osondo. Nik nahi dudana, jazta. Hortxe dago, bai. Bale, ados. Kontua da dena daudela konektatuta, eta aldi beran denakin ari zela hitz egiten. Bale? Orduan, azken baten da protagonista hau saiatzen dela. Ez desagertuta dagoen Boris Johnson. Ez duzu ikusi nola esaten duen ChatGPT? Elkarrizketa batean kazetariari galdetu zion. Do you use AI? Do you use AI? Do you use ChatGPT? Eta orduan egin zen hori nahiko birala, ze graziosoa da nola esaten duen adimen artifiziala eta
Ados beraz, pluribusen, hemen mundu guztiak konektauta dago zestresa, ez? Bai, eta orduan da, protagonista hau saiatzen dela gizakia salbatzen gertatzen nahi dan guzti hortatik. Ze, alde batetik ezakit berari zergatik etzaion gertatzen hori, bestalde ez dakiz gertatzen nahi dan zehazki eta ez daki nola konpondu dezaken gertatzen ari dan guzti hori, baino dauka gauza bat garbi eta da ez dula berariei gertatzen nahi zaion egoera berdin hortan sartu nahi. Eta guaingoz, guain dela gutxi estenatu da, esango nuke 3 atal daude guaingoz ikusgarri. Ikusgarri? Bai. Ikusgai. Ostiralontan estenatuko da atal berria eta guaingoz, bai berekin bat eta bai Better Call Saul izan dira historian gustukonak izan dien telesaiak, Juego de Tronos eta beste hainbatekin batea, baino berekin batek nota oso altua eukidu, eta telesai honek bere 3 atalekin bakarrik, ja dauka 100% Rotten Tomatoesen, eta 9,7 bat eolako zerbait IMDb-en. Orduan, bueno, ematen du, jendeari gustatzen nahi zaiola asko, eta telesai honek asko emango dula hitz egiteko. We would move heaven and earth to make you happy. Apple TV ikusgai Pluribus, hemen Imanolen gomendioa, eta hoexek gure gomendioak, batzuek aretoetan ikusgai ostiral honetan, beste batzuk aretoetan ikusgai datorren urtearen maiatzean, pare bat behintzat, dagoeneko plataformetan ikusgai, Nepo Baby filminen, eta Pluribus Apple TVn, zuek aukeratu, telesail edo pelikula gogoa duzuen, zinera joateko gogoa duzuen, edo etxetik ikusi nahi dituzuen. Guk dendenak ekarri dizkizuegu, azkena, hause, Pluribus bera, eta entzuleok, zer esango dizuegu, joaten asteko ordua iritsi zaigula eta kantu honekin egingo dugula nolabait zuekin agurtzeko bide hori. Junior Mateti Barguren mila esker eta datorren aste artera arte. Datorren aste artera arte. Goiuri Zeizarandia zu bilar arte. Bilar arte. Eta Imanol González Gurrutxaga, egunotan hemendik ikusiko zaitu. Agur. Amak dio Amaia Mirandaren kantu honekin, bagoaz entzuleok informazioaren txando oraintxe naiz irratian, bihar 10:05 bueltan izango gara bigarren kafean. Hiru hamarkada da gure arte amak dio ez dagoela amak dio ez dagoela inion orain zaintzeko orain ausarta izateko bion garaiak batu dira ama eta laba gara berri bizitzaren artean amak badaki egia amak badaki egia begira karo batean begira karo batean bion garaiak batu dira Keep calm and bigarren kafea.